Erakunde batean, estrategia zehaztea funtsezkoa da. Erakunde batzuetan, formulazio konplexu eta zehatzak garatu behar dira. Beste batzuetan, ordea, praktikoena da oinarrizko helburu batzuk izatea. Oso argiak, pertsona guztiek partekatzen dituztenak eta ibilbide egokia finkatzen laguntzen dutenak. Erakunde aurreratu batek behar beste informazio izan behar luke. Eta informazio horrekin, hausnarketa prozesu parte hartzaileak egin. Bere estrategia ezartzeko eta ondoren behar bezala garatu eta komunikatzeko. Estrategia zehazteko beharrezkoa den informazioa nola kudeatzen dugun. Horretarako hau egin liteke. Gure erakundeko interes talde garrantzitsuenak, bazkideak, bezeroak, langileak, bolondresak, erakundeak, gizartea eta abar, zeintzuk diren zehaztu. Eta gero, haien egungo eta etorkizunerako premiak eta espektatibak identifikatu. Produktuei, zerbitzuei eta erakundearekiko harremanei dagokienez. Eta beste zenbait aldagai ere kontuan hartuta. Hala nola, adin multzoak, genero ikuspegia, hizkuntza beharrak eta abar. Gure erakundean eragina izan dezaketen interes taldeen helburu eta proiektu estrategikoak zeintzuk diren jakin. Tokiko zein nazioarteko ikuspegitik, informazio iturri garrantzitsuak identifikatu. Honako hauen inguruan. Bezeroak, merkatuak, teknologiak, lehiakideen estrategiak, erakunde hornitzaileak, legeria, ingurune sozioekonomikoa eta abar. Informazio garrantzitsua identifikatu. Eremu estrategikoan eta negozioaren eremuan zer arrisku eta zer aukera egon daiteken jakiteko. Demografikoak, ekonomikoak, teknologikoak, operatiboak, legalak, ospeari dagozkionez eta abar. Gure erakundearen gaitasunak, errendimendu operatiboa eta lortutako emaitzak aztertu. Bai eta gure lehiakide eta baliagarriak izan daitezken beste erakunde batzuenak ere. Informazio estrategiko hori nola lortzen, analizatzen, lehenesten eta banatzen dugun ezarri. Eta nola mantentzen dugun eguneratuta. Baliabide teknologiko egokietan oinarrituta. Informazioaren kudeaketa hori arin prozesatzeko eta gure erabaki estrategikoen euskarri izateko. Estrategia nola hausnartzen eta ezartzen dugun. Horretarako hau egin liteke. Prozesu edo metodo bat zehaztu, hausnarketa estrategikoa egiteko. Horretan, interes talde garrantzitsuenek parte har dezaten bultzatuko da. Kontuan hartuta haien garrantzia, ordezkagarritasuna, aniztasuna eta abar. Gure erakundeko epe luzerako elementu garrantzitsuenak identifikatu. Misioa, ikuspegia, balioak, printzipio etikoak, politikak, gobernantza eta abar. Eta horiek erakundearen kulturaren eta garapen estrategikoaren oinarritzat erabili. Helburu estrategikoak edo epe luzerakoak zehaztu. Interes talde guztien beharrak eta espektatibak orekatuz. Horiek lortzeko testuinguru eta alternatiba estrategikoak aztertu. Adibidez, erakunde hornitzaileak, aliantzak, egoitza berriak, garapen teknologikokoak, berrikuntzarakoak eta abar. Kausa ondorio erlazioak identifikatuz. Negozio eredua eta balio proposamenak zehaztu. Merkatu segmentuetarako, produktuetarako, zerbitzuetarako eta abar. Epe luzerako eta epe laburrerako helburuak eta estrategiak zehaztu. Kausa ondorio erlazioak identifikatuz eta epe luzerakoen garrantzia eta epe laburrerako premia eta baldintzak kontuan hartuz. Arrisku estrategiko eta negozio arrisku posibletarako jarduerak planifikatu. Haiei aurre hartzeko, haiek minimizatzeko eta olakorik gertatuz gero aurre egiteko. Estrategia nola hedatzen dugun. Horretarako hau egin liteke. Estrategia behar bezala hedatzeko antolamendu eredua zehaztu. Erakundearen misio, ikuspegi eta balioekin bat datorrena. Adibidez, arloen, prozesuen, zerbitzuen, jardueren arabera egituratuta.
Eredu horrek kontuan izan behar ditu bizkortasuna bultzatzeko hartutako kudeaketa printzipioak eta tresnak. Hala nola, etengabeko hobekuntza, erabakiak hartzea, talde lana edo berrikuntza. Politika edo estrategien arteko koherentzia eta integrazioa bermatu. Ingurumena, kalitatea, aniztasuna, komunikazioa, berdintasuna, prebentzioa, hizkuntzak, nazioartekotzea eta abar. Helburuak eta estrategiak hedatu, ekintza plan eta helburu zehatzagoen bitartez, pertsonen jarduna gidatzeko. Behar diren kudeak eta tresna ekonomiko-finantzarioak erabili. Adibidez, finantziazio iturriak, inbertsioak, aurrekontu kudeaketa eta abar. Estrategia gauzatzeko beharrezko diren beste baliabide batzuk identifikatu eta modu egokian kudeatzen direla bermatu. Prozesu klabeak, arrakastaren faktore kritikoak, marka irudia, pertsonen kompetentziak, lehentasunak eta denborak, teknologien zorroa eta abar. Aliantzak esarri eta kudeatu. Erakunde hornitzaileekin, bezeroekin edo beste interestalde batzuekin. Eta zergatik ez, lehiakide direnekin ere bai. Bi erakundeen estrategiak gaitasun eta euren arteko osagarritasunaren arabera. Estrategia nola komunikatu, berrikusi eta eguneratzen dugun. Horretarako hau egin liteke. Komunikazio eraginkorra ezarri. Interes taldeentzat garrantzitsuenak izan daitezkeen estrategia alderdien inguruan. Informazio garrantzitsurako irisgarritasuna erraztu. Hizkera egokia bermatuz, interes talde bakoitzak izan ditzakeen beharrak eta interesak baloratuz, pertsonei, aliantzei, adibidez, eta informazio konfidentziala edo legez arautua babestuz. Erakundean lortu diren emaitzen eta planen jarraipen etengabea egiteko adierazleak erabili, eta plan eta emaitzen arteko kausa-ondorio erlazioa dagoela bermatu. Adierazle horiek izan daitezke. Salmentak, produktibitatea edo ekonomiko-finantzarioak besteak beste. Metodo edo berrikusteko sistematika bat ezarri. Zehaztutako aliantzak, helburuak eta estrategiak erregulartasunez eta efizientziaz berrikusteko. Haien egokitasuna bermatzeko eta behar izan ez gero, haiek eguneratzeko.